itxaso eskasi behar nahi, Elgetarra, 17 urte dakat, eta nabile lokatza ziklismo eskolan junior lehengo mailan. Itxaso, asteburu honetan jokatu berri duzu, eta bukatu berri duzu, Gipuzkoako bira, ezta? Zela fan da? Egisa esan da, nahiko ondo pentsatu baino hobeto fan da, lehengo egunean, ez neban pentsatzen kronoan 7. postua, 8. postua lortuko nagoenik, oso krono teknikoa zen, arrankada askokin, eta teknika ona daukot, baina ez neban uste hain ondo dingo nagoenik. Orduan gustora maitzaken? Bai, bastante gustora, bai. Lasterketa hau gaitza izan da, denboraldixea bukaketako azkenengo lasterketia, denboraldixea beha be, zela fan da? Denboraldixea esan daike fan dela apur bat zail. Hasi nintzen, ja pretemporadan egon nintzen 2 hilabete edo gaixorik, eta horrek sustan laga entrenatzen, egon nintzen 2 hilabeteak edo apur bat entrenatu barik, eta gero entrenatzen hasi ordukoiak karrerak ja segitxuan zetozen, eta orduan karretara aldu nintzen apur bat maila eskaxakin, hasierako karreretan ritmoa hartzeko bilurraz, kostata, eta gero pelotoian sartzeko zelandan gero eta pelotoia maila aldatzen danez eta azkarragoa eta apur bat horrekin bilurraz, baina gutxinaka tropezoiak eukin da, saiatu naz, gero eta hobeto juten da, oine azkenengo bilebetietan lortu dut bueltia mutia eta nire forma on baten bukatzia temporadia. Esan duzu, etzarel zinala hasi ondo denboraldixea, eta gainera kategorixa aldaketa bat eukitzen, kadeten mailatik junior juvenil mailara pasau zinalako. Igarri zen aldaketia? Bai, asko igarrenean, adibidez, kadetetan normalena izaten da kadetiak bakarrik korritzia, eta, ja juveniletan ja azten dia sartzen sub-23 eta elite kategorixakin batera, ez dagoenez nahikoa kategorixa bakoitzian pelotoi bat itxeko bisa juntatzen die, eta hori behen niretzat zen kanbixua ondixa, ez? Ja berez, juveniletara pasatzea ja bada kanbixua, baina etortzeza zenean gaixotasun batetik ritmo hartu barik, ondo entrenatu barik, ondikan kanbixua da askoz ondixa, eta niri horrek asko kostau jatan bai. Eta zela moldatu zara, kategorixa barri honetan? Kostau da, hasieran kostau da, baina importantiena burua da, eta buruak aurrera esaten denean, ilusioaz, motivazioaz, entrenatzen jarraituz, inoiz geratu barik, lortzen da azkenean. Lehenengo urti izan da, beti egoten da, hobetu biharretakoak, zer esango zeke, hobetu biharrekoan artean dagoena? Entrenadoriak esango zean moduan, pelotoian kolokatzea, noingo urtean izan da niretzat faioik handizena, pelotoia oso azkarra, aurreko urtean baino askoz agresiboagoa izan da, eta asko ez dut lortu pelotoian kolokatzea, ze gainera, hasi nintzen nian apur bat konfiantzia hartzen nigan behar, eukin hauen justo kaida bat, Katalunian, eta horrepe izan zen atzera pausa handian niretzat. 5 urte zoiaz, lokatza atxirrendularitza taldian, horten izan du, juvenil eta salto inozuna, baina atxirrendularitzakeko pasino hori ez da bakarrik 5 urtekoaz, atzea uti dator, ezta? Nik kontzientzia daukotenetik eukin dut bizikleta bat hanketan, eta akordatzen azenetik ebil nahi bizikleta baten gainean, eta nire pasinoa bizikletan konpetitzeko da eskoletan hasteko izan zen justo aitzak eronzo eskun familia guztizoi Andorrara, zian mendiko bizikletako munduko txapelketak, descenso eta cross country, eta hori ikusi nahuen zezan mundura, zezan ikustia olako karrera mundialak, eta hor esan nahuen, eta hau gurotin. Eta orduan hasi ginen baloratzen, nora desan jun, da epokan gaur moduan daude bastante mendi bizikletia, adibidez Gipuzkoa mailan eskolarretan eta aurrerauko mailetan ez da euskarrera asko mendiko bizikletan, eta orduan Elgetan bizitza eta justo Bizkaitxakin fronteria gertu eukin da, balorau ginen Bizkaira fatia, baina ez da ideia honena, ze gero federazioekin da problemak eukin zen, eta horrego nintzen infantiletan hasi arte ja justo federatzerako orduan Gipuzkoar federazioak ez da lagatzen Bizkaixan federatzia, ez da lagatzen kamix hori, eta orduan desididu ginen lokatzera etortzea. Eta gehixen bat horraz izan nire karreterako ibilbidea. Bizkaixa ipatu duzu atzerengo epinin bat, Bizkaixan
txirrindularitzan hasi zinen, baina mendi bizikletan. Hori da, bai, hasi nintzen mendi bizikletan, momentuan hori sartu jaten buruan. Eta, bueno, gero Bizkaitzan hasi nintzen probatzen bai apur bat, zesan karreterako bizikleta deukin hauen, probatzeko, eta txegin zen eskolarteko topaketak eta holan, da beha ikusten hauen, karreteria ezagula gaizki, baina beti egon izan da nire buruan mendi bizikletia. Eta mendi bizikletatik, gero txirrindularitza, karreterako txirrindularitza saltua emuzuen, zergatik erabaki hori? Ikusi neban, naiz eta errepideko edo karreterako bizikletia izan, berdin ere pasinua bizikletan ibiltzea zela, eta ez nebala lagako hori txiai, federazioak ez ustalako lagako Bizkaitzan ibiltzen. Nik zei duko neban gerria muten, ane du hemen. Igarri zen aldaketia? Igartzen da. Azkenian, mendiko esfuertzua eta karreterakoa oso desberdina da. Adiez, karreteran teknikia gutxi lantzen da, mendixan baino, baina esfuertzua karreteran da konstantiagoa eta mendixan esain beste. Dana dela, mendi bizikletan hasi zinen, gero errepidera saltu emuzen, 10 urte batzuk, txirrindularitzan lehiatzen zabitzena, baina zeatik hasi zinen lehiatzen, ze txirrindularitza esfortzu eta konpromiso asko eskaketan dauen kiroloa da. Bai, izan zen, tonto hori, apuntau nintzen eskolartian, eta ikusi neban, karrerak emuten zotzula gauza bat, adrenalina bat, poz bat, nahiz eta ez irabazi, zan kompetitzia zen pozgarri izan niretzat, eta ikusi nagoen, ezala garri bizildan ebiltzia, kompetitzia asko gehitzen zoztala. Alde batera ez, baina errepidean zabitz, guztak usatzen berriz mendi bizikletara bueltetia? Oin ikusten dutela ez dakik bueltauko nintzen. Kompetizioan zail ikusten dut bueltatzia. Igual karrera bat edo bi itxia bai, baina holan serio kompetitzera ez dut uste. Baina, nik mendiko bizikletia inoiz ez dola gatzen. Temporadia bukatzen danean, horrazten nahi berri mendiko bizikletia, apur bat teknikia ez galtzeko eta deskonektatzeko bai. Esan du, 5 urte zela lokatzen, errepideko bizikleta gainean lehiatzen. 5 urte atzera inezkero, zer ezberdintasun dago, indala 5 urteko itxaso ikusi ezkero eta gaur egungoa. Ez dago desberdintasun askoik, Oindala 5 urte, urtetzen ditzen aldean guztixetan bizikletan, urtetzen zanean, urtetzen igual entrenatzera, urtetzen deskonektatzera, denboria pasau, apur bat, Aitzakin askotan, igual playara juten nintzen, edo mendira. Gehixen bat hori denboria ondo pasatzera, eta oin, temporadan eta pretemporadan beste desberdintasuna da entrena gutxin dozula, zure buruan denbora gutxi izan dau zer entrenau bio, zer jan bio, zer resto, noiz eskantzau biot. Baina, temporadatik kanpo, nik esan nagoen dana berdin segitzen dagoela. Hori esan binotzun, demoraldi izan du, demoraldizio bukatu injala, atxeden hartzeko denporia da, edo bizikletia pituma da parkau eta lasaiketako, ala bizikletan jarraiketako asmoa dakotzu? Nik esango dut ez nahiela kapaz. Temporadia bukatu eta bizikletia lagatzeko ez nahi kapaz. Gero bi hilabete barru hasten da pretemporadia, eta beti zauz, pretemporada eralduko nahiz gaizki, ez dakize, baina ala eta beni ez nahiz kapaz. Beti gehitzen dut zeo zer bizikletan ibiltziak. Igual ez da izango forma igualian edo ritmo igualekin, gehixen bat deskonektau, ondo pasau, lagunekin egon, familiakin egon, baina bizikletia beti. 2 hilabeteak otzu, kakotxe hartien esatera atxen hartzeko, gero pretemporadan hasten zai, urrengo demoraldixari begira, zer helburu dako, itxasok? Nire helburutako bat izango zen pelotoian ondo kolokatzea ziratik, horrek lan mental bat dauko gehixen bat, baina horretan lantzen gabize bai. Eta, izango zen oingo temporada bukaerako emaitzak, aldanen eta gehixen nian hobetu, eta posible dan Espainiako txapelketetara jutia Euskal selekzioakin. Eta gero amesten azten Espainiako selekzioa hor dau, baina hori ondikan urrun ikusleike. Zandu esfortzu eta konpromiso asko eskaketan dauela, hori emuteko prest badu itxaso? Bai, prest beti. Beti, azkenian konpromisua eta ondo entrenatzen mozu eta emaitzak etortzen dira eura bakarrik. Eta askotan zaila da, estudixoak eruan inbiadi eta batez urte honetan, batxillergo 2. urtean, zaila dana konpaginatzea, baina, dana ondo antolatuta, posible da. Batxillergoa aipatu dozu, behin karrera unia aieten danean,
gradu unia egiten danean, ez dakit, baina pentsauta gotzun txirrindularitzakin jarraitu, zerrina dela hoi buruan be badaro jasun. Bueno, posible dan guztixetan, segitzia gustatuko jatan bizikletan. Nere buruan dau, eta horregaitxik nahi dute aldanda nota gehien lortu batxillergoan da selektibidadian, holan hemen Euskadiko Unibertsitatean sartu alizateko eta ekipuan segidu alizateko. Eta holan ez bada, igual beste opzio batzuk edo balora horiako dira, baina aldan eta guztixetan bizikleta gainean jarraituta. Amesten jarria esan duzu, datorren urtean Espainiako selekzioan hor dagoela, amesten jarria da amesten jarraituta, etorkizunean elite mailan ikusten zera? Bai, elite maila, bai, heldu lehike horra. Baina, zaila da, batez be profesionaltasun hori lortzia nesketan, esaten da mutietan baino errezagoa dela, baina, hala eta be zaila da, oso zaila da, merkatua, ekipuen merkatua eta asko mugitzen da, eta, horretarako be asko destakau da. Bai, Itxaso, eskerrik asko, eta nurrengo denboraldi horrei begira, bintzat helburuak eta bete dituzun. Eskerrik asko,